Uda ate joka daukagu eta horrek esan nahi du bainu denboraldiak ere astear daudela. Asteburu honetan, larun batean ekainaren 14an irekiko dute hemen Usakoko Urputzu honetan bainu denboraldia eta bainu denboraldia martxan jartzeko lanean ibili dira bertan. Inguruak hobetu dituzte, uraren kalitatea begiratu dute, urpekariak ere bertan urazpian dauden zikinkeriak eta kontuak garbitzen izan dira, dena prest dago, bainu jantzia jastea besterik ez da falta eta bainu hartzea. Baina hori egin aurretik guk Xabier Igartua eta Saio Arkona da, Oñatiko zinegotziekin bertan egin dugu hitzordua, guztiaren berri jasotzeko eta nola ez kontuan hartu beharreko arau guzti horiek, ez beharrik ez dadin gertatu, zeintzuk diren jakin eta denak zintzo betetzeko. Xabi, hementxe gaude, badator udaberrian gaude, oñatiarrentzako eta debagoindarrentzako, askorentzako bai behintzat leku preziatua, Usakon gaude, badator bainu denboraldia eta dena martxan jartzeko azken ukituak ematen zabiltzate eta jakin badakigu gainera, zu kontatuko diguzu orain, diru laguntza bat ere jaso duzuela eta hainbat moldaketa, aldaketa egin dituzuela, urtengo denboraldi honetara begira, ezta? Bai, hori da, Europako NES funtzetatik diru laguntza bat jaso geben, tartien partida bat zen Usako lehengorazteko eta partida horren baitan aktuazio xume batzuk ditugu, baina pixkat ingurua hobetzen lagundu eskuinak, ez? Alde batetik garai baten komuna horreuen, baina txapasko kontainer bazan eta inguruakin be hobeto geratzeko, egurrakin forraudu dugu, hortaz aparte bideak eta pikimatxuk ondu ditugu, itxiturape segurtasun aldetik egurrezko elementuekin egin dira eta behaik aipatzekua lursail zati bat erosi dela, justu erreka kontran segon zati bat eta horrek albideratu esku Usakora iristeko bidea Isibai baserri aldetik etortzen da Zubixia pasauta gero, baina askoz zuzenagoa da. Terren horren erosketakin bideak atajo bat moduan sortu du eta horrepe Usakora sarbidea errestu da. Xabi, epatu dugu diru laguntza bat, ez dakit gutxi gorabehera zenbateko laguntza jaso duzuen, diru kopuruak zertara bideratu dituzuen? Bai, 100.000 bat euro bueltan, esango geke, azkenean proiektuan idazketa, zuzendaritza, lursailan erosketa gauzatu da eta gero, hemen egin lanak. 100.000 bat euro bueltan egin dira, 100.000 Europak finantzatu da, eta guztatu bekuntza bat sartu xegoela Usakoko esparru hori. Xabi, leku ezberdinetatik heltzeko Usakora badaude, hainbat bide ezberdin daude, oin gainera uda sasoi honetan autobus edo herri zerbitzu horrekin ere bertara gerturatzeko aukera izango da, lehen baino lehenago bertara iristeko ere bai, txirrinduarekin, bizikletarekin eta zozenak ere izango dute gainera, ez dakit berria jarri duzuen, leku proposa prestatu duzuen bizikletakin datozenak bertan usteko eta gerturatzeko gero oinez ona? Bai, alde batetik 3 sarbide horrek hobetu ditugu. Alde batetik dakuna da, Ierri gainetik sarreria, horre herritarrak bizikletak inguruan ikusten zituzten eta bizikleta aparkaleko berri bat egokitu du, orduan bizikletak modu ordenauan izteko gune bat egongo da. Baina gainontzeko gunetatik bideak eta zerbait hobetu dianez, zuzenian bizikleta etortzeko errestasunak izango dira, eta gero aurten hasikia dauz baita bidegorri izan lanak, aurten bukatuko dianek urte bukarerako eta aurrengo urterako hobekuntza berri bat egongo Usakoi begira, nola San Pedrotik etortzeko bidegorri bat izango dugulako Oñatitik zuzeniako bidegorri saria konektatuko dagoena eta orduan bidegorritik bertara iristeko aukera egongo dela. Xabi, aipatu duzu bidegorri hori ez dakit zuzen nabilen zuk esango didazu, bidegorri horretan obretan dabiltzalako, bide zatiren bat etortzeko lekuren bat moztuta egongo da udan zehar. Bai, hala da, oin lanak zela dabitzen, semaforo batekin kudeatzen dugu, lana dabitzen bitarteko ibilgailuen pasua eta aholkatzen duguna da lanak bukatu bitartean saiatzeko herritarrei beste bide batzuk erabiltzen, Ierri gaineko bidea Goitibera etorriz edo eta Zuazola Soberuntza jaitsita, hor azkenean obrak eta kotxien mugimendu horretan oinezkoentzat o bizikletentzat nolabait leku gatazketsu izan daitekeelako. Orduan aholkatuko genuke Ierri gainetik etortzea lanak bukatu bitartean.
Xabi, hortxe aholku guztiak jasota, egin dituzuen lan txiki horiek azkenengo pintzeladak gelditzen dira, eta saioarekin, saioaren gana, gerturatuko gara gu orain, izan ere zuk aipatu dizkiguzu pintzela batzuk, saioak beste batzuk kontatuko dizkigu eguraldi ona badaukagulako, eta bainu jantzia hartzea besterik ez zaigu falta, baina jakin behar dugu noiz zabaltzen den bainurako eguna, noiztin ora izango den denboraldia, sorosleak zein orutan egongo diren, eta zer eduki behar dugun kontuan, saioak kontatuko digu berehala hori. Saioa, noiz izango dugu hemen guk bainu hartzeko aukera, noiztin ora sorosleak noiz, kontatu diguzu? Aurten bainu denboraldie hasiko deu larun bat hontan, ekainak 14, eta amaiera izango da iraiak 14ean. Sorosliak egongo die atxaldeko 3etatik ilunkarako 8 arte, ordura arte egongo da sorosle zerbitzue, eta hoixen. Dena puntu-puntuan jartzen basabiltzatea, aipatu dugu guzti hori, badakigu urpekariak ere bertan egon direla ura begiratzen, ur azpian dagoen hori ikusten ez den hori ez, arriskuak ez daitezen egon guzti hori ekiditeko, zer bilatu dute, ura zein temperaturatara dago, aurrez hitz egin dugu eta bada datu deigarri bat. Ura 14 gradutxotan dau. Fresko jamar. Fresko. Eta esan dutenen arabera, guen jasotzen deu txostena, dana hor ondo jasota helarazten digute udaletxera, eta esan dutenen arabera aurtengoa izan da gehien bat jasotakoa vegetazioa. Arrama oso handixak eta enborrak, eta horrei danak ja sakonian eusenak, ja aterata, eta ja prest daudelak bainu seguro baterako. Pare bat urtero atzera egingo dugu guk ere horren berri eman genuelako, bakteria bat harteko orain bainatzeko aukera bat zegoela, gero ez zegoela, iaz irtenbidea bilatu zenioten horri, ongi funtzionatu zuen, eta aurten ere bide berdinetik jarraituko duzu, ezta? Aurreko urteko balorazioa hain da gero, berdinetan jarraituko, azkenen kontutan eduki biu erreka natural badala, ezin dula manipulau, eta guk ez du debekatuko bainua, baina bai kontutan hartu bidala, esan dakoa ez, erreka natural badala, eta bertibe ezin dula bermatu ur kalidade optimua. Orduan, hoxen kontutan eukitzia hori. Neurri batzuk ere jaso dituzue kartel batzuetan, badago non kontsultatu eta bertara herritarrak datozenak bete beharreko arauak zer kontuan eduki behar den, non ikusi ahal izango dute eta zer jaso duzue bertan. Bertan jaso duna izan da, toki edo hainbat leku irristak hor diela eta kontuz edo tentuz ibili bidala, saltuak iteko garaixan, hainbat arau edo hainbat bete beharrez, segurtasuna bermatze aldera, banakaitia salto, bultzaik ezitea, alakuak dauz jasota. Kontuan eduki behar dira guzti horiek, orain bai, badago araututa dena martxan dago ekainaren 14tik irailaren 14 bitartean. Saioa, hau herritarren eskura bestela ere badago, denbora tarte horretatik eta eguraldi ona datorrenean beti izaten dugu gogoan, freskatzea eta bainutxo bat hartzea, denoi gustora eta ongi hartzen dugun gauza bat izaten da. Baina arriskutsua ere bada, beti pentsatu behar dugulako urputzu badala eta atzean badaudela arrisku batzuk, ez? Eta arrisku hori begira jarrita, eta orain pixka bat serio jarriko gara saioa, ez beharren bat edo beste ere gertatu izan da bertan, orain gutxi ere, egon zen hildako pertsona bat, orduan kontuan hartu beharreko arauak badira, ezta? Eta mezu hori ere helarazi nahi diegu herritarrei. Bai, azkenian, zeuk esan dezuna, erreka natural bada, eta hemen arrisku batzuk egon hori dia, beste hainbat okitan bezala ez, eta horregatik, horko panelak, gomendioak, aholkuak, eta bete beharrekuak jasota dauzenak, eta bainu seguro bat ziurtatze aldea edo jarraitzia eskatzen duna. Esan genezake saioa, epealdi honetan ez, ekainaren 14tik irailaren 14 bitartean aproposagoa dela bainu hartzera etortzea, beste urteko, beste egun edo sasoietan baino agian. Bai, gehien bat, soroslia bertan dauelako eta horrepe seguridade bat emuten dotzulako, ez? Orduan, hoxen, eta kontzientziatzeko jendia, hoxen, alakuak, jasota dauzenak edo aholkuak edo gomendioa jarraitu ezkeo, dana jungo dela askoatik hobeto. Hortxe da.
natura gu errespetatzen gauen bezala guk natura errespetatu dezagun, aholku guzti hori kontuan arditzagun horrelako ez beharrik gertatu ez dadin. Ur putzua dela denok kontuan eduki beharreko kontua da, eta Xabekin egon gara, saioakin ere bai, eguraldia lagun daukagu, ura ere fresko baina prest daukagu, bainu jantzi hartzera joan beharko dugu eta lehenengo bainu hartu denboraldikoa. Zer iruditzen? Ba oso ondo. Horixe ingo dugu. Ja. Eskerrik asko. Zeuri.